Askotan maite dugun norbait galtzen dugunean, damutu izan ohi gara, pertsona horrekin bizipen gehiago partekatu ez izateagatik, eta halaxe sortu zen Estatu Batuetan Before I Die ekimena, eta orain elorre ere ekarri du erretiratu talde batek. Herriko kiroldegiko horma batean, herritarrek galdera bati erantzutea nahi dute. Zer egitea gustatuko litzaizuke hil aurretik? Gustatuko jatan Himalaiara bueltatzea. Lehen behondan nago, lau aldiz da inbeste bat nahi izango nuke joatea. Nik inot Camino de Santiago esaten dena, hasi Rontzes Baiesen da amaitu arte. Da gure nuke beste etapatxo batzuk egin. Eraskotako desioak idatzi dituzte argizariz lagunduta herriko kiroldegiko horma honetan. Hiloak apurbet nausiagoak izen diran, eta izateran nire esperintzi guztia eureri bilatu. Nire ilusio, nire gogoa da posi bizitzea, besterik ez. Posik eta bakean, bizi. Before I Die izeneko ekimen hau Elorrioko jubilatu talde batek ekarri du herrira. Azken aldian egin duten ikastaro bateko bukaerako proiektu gisa. Ez gauzo itxuratuta, esaten edo espresetan gure barruko gauzak. Ekimen hau Estatu Batuetan sortu zen, Nueva Orleanseko artista batek egin zuen lehenengoz etxe abandonatu batean maite zuen pertsona bat galdu ostean. Arrez geroztik 76 herrialdetara hedatu da. Izan ere jubilaziora iritsita ez da bizitza amaitzen. Ilusio ez da inoz galdu behar. Mitzan ikuste dut hori bizi baten proiektu edala. Gu badokozu, lagun batero kadrilla bat badokozu, zagatik ez? Hilabetez izango da horma hau erabilgarri.